Kaixo lagunok, gaur leku berezi bati buruz hitz egingo dugu. Etxea. Munduan etxe mota asko daude. Batzuk handiagoak, txikiagoak, arraroagoak. Gaur mundutik zehar dauden etxe mota ezberdinak ikusiko ditugu. Denok prest? Az gaitezen. Gutako gehienok horrelako eraikinetan bizi gara. Etxe bakoitza bata bestearen gainean dago, eta azpian zein gainean beste etxe batzuk daude. Etxera heltzeko normalean igogailua hartu behar dugu. Gure atearen aurrean edo ondoan beste familia batzuen ateak daude. Horrelako etxeei pisua esaten zaie. Hirietan aurkitzen dira horrelako etxeak. Beste batzuk horrelako etxeetan bizi dira. Hemen inor ez da bizi gainean edo azpian, eta ez dago igogailua hartu beharrik. Etxe hauek ez dira hain altuak eta normalean herrietan aurkitzen dira. Badira ere alboetan itsatsita dituzten etxeak. Etxe hauek ez daude bata bestearen gainean, baizik eta ilaran daude. Ezkerrean eta eskuinean beste etxe batzuk dituzte. Orain, Euskal Herrian ondo ezagutzen dugun etxe mota ikusiko dugu. Baserria. Basen gehienak oso zaharrak dira, eta harriekin eginda daude. Askotan, mendian edo baso ondoan aurkitu ditzakegu. Baserrietan, animali ezberdin ugari daude. Txakurra, ardiak, behiak, oiloak, zaldiak, astoa, eta beste asko. Orain, etxe interesgarri eta divertigarri bat ikusiko dugu, autokaramana. Etxe hau, kotxe bat bezalakoa da. Gurpilak dituenez, leku batetik bestera joan daitezke gure etxearekin, barraskiloak bezala. Barruan, etxe guztiek dituzten gauza berdinak daude. Komuna, sukaldea, ohea. Beste etxe batzuk itsasontzien barruan egiten dira. Itsasontzia etxe bihurtzen da barrutik, eta erreka zein itsasoaren gainean flotatzen du. Horrela, mundutik zehar bidaiatu dezakegu gure etxearekin. Baina ondo itxiateak eta leihoak, ura errez sar daiteke eta. Ura sartzen bada, dena guztiko da. Orain, mundutik zehar dauden etxe bereziei buruz hitz egingo dugu. Ipar poloan, hotza handia egiten du, eta urte guztia zehar, elurra dago. Bertan, eskimalak bizi dira, eta etxeak elurrarekin eta izotzarekin egiten dituzte. Etxe hauek igluak deitzen dira. Basamortuan izugarrizko beroa egiten du, eta etxeak ezberdinak dira. Bertako biztanleei tuareg deitzen zaie. Tuarejak makinekin eta larruzko oihala handiekin teilatu egiten dute, horrela gerizpea izateko, eta freskoago egoteko. Etxe hauei jaima deitzen zaie. Afrikan lupetxarekin egiten dituzte etxeak. Lupetxa urarekin nahaztu eta apurka-apurka etxea eraikitzen dute. Lupetxa lehortzen denean gogor geratzen da. Teilatuan lastoa jartzen dute. Etxe txikiak dira eta haizea edo euria egiten duenean oso erraza da etxea apurtzea. Orain, etxe arraroi buruz hitz egingo dugu. Etxe batzuk zuhaitzetan eraikitzen dira. Oso zaila da etxea zuhaitzaren gainean egitea, baina modu honetan basogaren erdian bizi zaitezke, txoriak bezala. Baina kontu zibili, lurrera erori gabe. Etxe batzuk uraren gainean eraikita daude.
Bero bazara, bainu jantzia jantzi, atea zabaldu eta uretara salto egin dezakezu. Gainera, itsasoko arrainak, baleak, izurdeak eta beste asko ikusteko aukera izango duzu. Baina, kontuz, olatu handi bat etorri eskero, etxea apurtu daiteke. Badira lur azpian dauden etxeak ere. Hauen teilatua loreekin eta belarrarekin egina dago. Oso etxe gogorrak dira. Ia ikusezinak dira batzutan, naturan ondo ezkutatuta daudelako. Orain, munduko eraikin eta etxerik altuenak ikusiko ditugu. Hauek, zeru arraskariak deitzen dira. Zerutik oso gertu daudelako. Izugarria da etxe hauek duten altuera. Batzuetan, hodeiak baino altuago egoten dira. Amaitzeko, ara hemen gaztelua. Oso zaharrak dira, orain dela urte asko eraikitako etxeak direlako. Bertan, errege eta erreginak bizi ziren, beraien zaldunekin batera. Gaur egun ez da inor bizi gazteluetan, baina jende asko joaten da, nolakoak diren ikustera. Bueno, lagunok, hau izan da dena. Zuek zein motatako etxean bizi zarete? Zein izan da zuen gustukoena? Hurrengora arte!